Jonas? Jonas? Dendara noa? Geratuko altzara bakarrik. Bakarrik? Pixka batean besterik ez. Olioa erosi eta banator salto batean. Salto batean etorri. Dendatik onaino, salto batean. Hain salto handia? Bakarrik nago etxean. Bihotzak taunpa. Bakarrik. Bihotzak taunpa. Bakarrik. Bakarrik. Beldur da, Jonas. Beldur da, sukaldean. Eskuak dardar. Bihotzak taun. Bakar. Beldur da, Jonas. Eskuak dardar. Bihotzak taun. Uzkailuak dardar egin du.